azkenan horrelako bizimoduan ere garrantzitsua izango da babesa eta harreman desberdinak izatea, ez? Eta ez bakarrik lagunak edo familia, baizik eta igual merkatuetan kointziditzen duzunean beste jende batekin, artisauekin eta bar, zelako giroa sortzen da edo ze esperientzia izan duzu zuk horrekin. Claro, osea, alde batetik daukat nire lagunen babesa, baina gero baita ere azokak egiten dituzunan ahala pertsona asko ezagutzen dituzu. Eta pertsona oso garrantzitsuak ezagutu ditut, eta gaur egun nire lagunak dira, eta oso bereziak dira baita, ze azkenean beldur horiek eta gogo horiek konpartitzen ditugu, eta gauza horiek hitz egiteko espazio oso segurua eta polita sortzen da hor. Eta hori sorte handia daukat, ze emakume oso politak ezagutu ditute bideo honetan, eta hori beraiekin asko konpartitzen dut, inspirazioa ere, haietatik etortzen da, pila bat, eta gero bakoitza bere gauzak egiten ditu, batzuetan egiten ditugu elkarrekin, eta hori oso polita.